tokatzen da aurten, ta horregatik juntatu gera, jende mordoska bat hemen. Antzesten desfilatzen, ederki da pasatzen, eskerrik asko dan hori, ta baita ere eskerrik asko Alberdi eta Patxiri, ta baita ere eskerrik asko Alberdi eta Patxiri. Aurten izango menda jai hause zarautzen, jende asko ari da festa hau prestatzen, eskola publikoa gabiltza bultzatzen, gonbidatu jendea ontara.